Etxarrin, minutu batzuk barru, abiatuko den etapak Durangorako bidea hartuko du. Hortik, Azpeitiara eta bertatik Donostiara. Bidean, egonen da, zer aldarrikatu. Etxeran bidea gertu lelopean, salbuespen legedia behin betiko amaitzea eta euskal preso guztien euskal herreratzea atzerapen gehiagorik gabe. Izan ere, azken urtetan, bizitako espetxe politikaren baitako aldaketek eta urratxek oraindik bide luzea dute egiteko. Benetan, salbuespena atzean utzi eta legedia arrunta ezarriaz, euskal presoek dagokien etxeratze prozesua gauza dezaten. Baina bidean gaude. Etxera bidean gara eta gertu gaude. Etxarriko herriak bat egin nahi izan du dinamika ederronekin eta gaurko etapari hasiera eman nahi dio zuekin batera. Hortaz, animo denoi eta jarrai dezagun bidean. Preso, ieslari eta deportatuen etxerako bidean jarrai dezagun lanean. Lortuko dugu eta. Saretik ere, Eibarreko erdigune honetan bake artisauek eta bake bideak egindako deialdiari keinu bat egina izan diogu jakes eta gunaiek bizi duten biziosoko zigorraren bloke hori altxatu eta fiskaliak, Frantziako gobernuak eta fiskaliak duten jarrera hori irauli asmoz eta hemendikan eskatzen dugulako ere elkarbizitzaren eta konponbidearen norabidean pausoak emateko eta denon artean hori guztia aldatu eta aurrera egiteko. Bake artizauek antolautako mobilizazioetan da parte hartu duen danai, haientzako txalo beroan. Hamaika euskal presoren gerturatzearen berri izan ostean, eta pedalkadak indarrez bete zizkiguten atzo bake bilan eta bake artizauek ibiliko ekimenak. Gaur, azken txampari ekin diogu Azpeitian, eta iritsi gara Donostiara. Etxera bidea gertu lelopean, guztiak euskal herriatuak izan arte kilometroak batuz. Etxaren esan genuen moduan, azken urteetan eman diren urratsak irekitako aukera aprobetxatu beharra dugu. Salbuespen legedia behin betiko amaitzeko aukera eta ardura dugu eskuartean. Euskal Herriratzeekin hasi, gradun progresioa garatuz eta biziosoko zigorrekin amaituz. Etxerante prozesua egiteko ordua da. Horretarako, orain arte egin dugun moduan, kalean aktibo, pausoz pauso eta pedalkada, bidea egiten jarraituko dugu. Bide hori egiteak ekarri gaitu honaino, eta bide hori muturrera eraman arte horretan jarraituko dugu. Horrengo asteetan ere, hala egingo dugu. Abuztuaren 3an Gasteizen, abuztuaren 20an Donostian, eta abuztuaren 26an Bilbon. Eta denok dakigu, guztiak batera urriaren 8an Ilunben elkartuko garela.
Eskerrik asko benetan guztioi bidea egiten jarraitzeagatik. Jarrai ez da gure horrela, etxera bidea gartu, gertu, eta eskerrik asko.